Defiendan los postulados que en relación al tratamiento de los residuos defienden la mayoría de los concejales de esta corporación. EAJ taldeak nahi izan duena zera da, ziurtatzea, San Marcoseko mankomunitatean Lasartoriako ordezkariek udal honetako zinegotzien gehiengoaren iritzia defendatuko dutela. Horrek ez dioke inorri zertan harritu behar, eta askoz ere gutxiago alkate jaunari eta bilduko zinegotziei. Zuek hasieratik ondo asko batzen egiten, hondakinaren kudeaketari buruzko gaia, beste gai batzuen artean, Pablo Barrio jaun alkatetzara eramateko sinatu genuen hitzarmenetik kanpo geratzen zena. Izan ere, orain arte, bilduko zinegotzi bat izan da Lasartoriako ordezkaria PSek, San Marcoseko mankomunitateak PSek azken orduan, hemen kargu guztiak erabeki baino egun balenago apustu, Donostiako batzarrean atzera egin zuelako, bilduko ordezkariekin beste akorde batera iritsi ustean. Bestela, San Marcos mankomunitatean hasieratik Lasartoriak orain erabaki diren ordezkariak egongo lirateke gutxi gorabehera. Bildu era consciente de esto y sin embargo hemos desayunado un día y otro también viéndole aparecer en los medios de comunicación cómo el alcalde de Lasartoria defiende un sistema de tratamiento de residuos opuesto a lo que la mayoría de esta corporación defiende. Podríamos culpar a los medios de comunicación, pero lo cierto es que daba la impresión de que en este asunto usted representaba la voluntad de la mayoría de esta corporación y ha quedado demostrado que no es verdad. Edozein kasutan, esan beharra dago, eta benetan diogu, erabaki hau guretzako ez dela erabaki atsegina izan. Beste tokitan eta beste mailako protagonistek gai hau konpondu beharko zuketen, baina ez da horrela gertatu. Aldiz, lehen baino okerrago dago. Bildu, EAJ-rekin sinatutako itun baten bidez, 6 hilabeteko epea izan zuen hondakinari buruzko plan integral berri bat aurkezteko, batzar nagusietara eramateko eta bertan azken erabaki bat hartzeko. Ez du bere hitza bete. Ondo asko zekien, ez zuela atxikimendu nahikorik. Baina bosta jora izan zaio. Ez du inolako lortxarik izan, emandako hitza bertan bera uzteko.